Manuel esan duen moduan, bigarren edizioa, aurtengoa, edizio honetan ere prozesua zabaldu genuen bere momentuan saridunak aukeratzeko. Hasiera batetan, herriko eragile kultural eta sozial guztiei bidali genien eskutiz bat beraien proposamena jasotzeko. Eta proposamen hauek jaso genituenean, epaimahai batek, alkateak esan duen moduan, erabaki bat hartu du. Erabaki bat, 13 kategoria zain desberdinetan sarituak aukeratuz. Epaimahai horretan 6 pertsona, 6 aditu egon dira, 6 gehitzostar, horien artean 3 emakumezkoak, 3 gizonezkoak, Gabi Losada antzerki mundukoa, Alicia San Juan komunikabideetari, Monika Martínez museistika eta artean jakituna, Jose Andiolente, musika eskolako, Zimietzoko, Antresizazen musika eskolako zuzendaria, Eugenio Gandiaga, dara usertzen dugun kulturretzeko sortzailetariko bat, eta Konrado Dugeltza, bera hezkuntza munduko aditua. Epaimahaiak erabaki hartu zuen, erabaki horietan, horretan, 13 saridun sortatu dira, 13 kategoria ezberdinetan. Esan beharra dago, estereotipotatik ies egin nahi izan dugula eta hainbat adar desberdin sarituak izan direla kasu honetan. Getxotarrak, getxon bizi direnak, getxon bere eguneroko bizitza edo jarduna aurrera ematen dutenek.